Kolore eta gustu guztiak ez dira denontzat berdinak. Baina kolore horiek ondo kombinatuta balin badaude, dena gelditzen gara oso gustora. Artean behintzat horrelaxe gertatzen da, sukaldaritzan bezalaxe. Kolore eta gustu guztiak. Errealitateari goibel egin diezaiokegu aurre, baino gaur kolore ibiliko gera nerean eskutik. Kaixo Nerea, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Eskerrik asko zuri eta koloria gartzeatik gure saioa. Bueno, koloria zurak hartu horre. Bai, gaur atletik ekuadakal, baino bai gustatzen zaitazko, Eta zu gure bai, bakerito, salmon, gaur kolore ibiliko gera ikusi zu ezeo zagai, eta Nerea eskutziketzea etorri artelanak ekarrituzu eta ze dotoriak, Eskerrik asko, bai. Piezatxo batzuk ekarritut ikusteko. Nundinoan abilen. Ze minimalista, ze koloretsu aldi berian, eta ze garbi eta politak dituzun, Eskerrik asko, garbileana gustatu bite zait. Egia esan, zorionak, eta zukalden zemuz moldatzezea? Gustatzen zait, jatia eta aitea. Bueno, gaur, zure lanak ezautuko ditugu, nundik noa ibiltzezean, eta aldi berian, oiazkoa batzokirara prestatuko dugu. Adi laguna, oso errezeta, sarra eta goxua. Bueno, lagunak eta Nerea, garatuko izuet errezeta, hasieratik bukaeraino. Hau zan errezeta bat parabereko markesak itezuna, eta Euskal Herrikan lehendabiziko liburuan errezetanak idatzi zianak, antxe azaltze zan errezeta hau. Eta gaur, omendu ingo dugu. Bueno, ingo deuna da, hemen oiazkoa, zatitu, ingo deuna da gatza eta piperra bota, olioan markatu, eta gero bertan ingo dugu gixau bat, beti bezala. Bertaran jungo geha gehitzen alde batetik antipulina, baita ere baratzuria, hoi pixkat goxatzen deunian botako jau tomatia, raiatuta, adibidez, gio dakau hemen txorixeruan pulpa, baita ere botako dugu, goxatzen jarraituko dugu, eta hori dena murrizten danean da itxura goxo dakanean, botako dioguna da hemen dakau ardogozua, ardogozo baso erdi bat, gero salda, goxatzen utziko dugu, eta gero bukaeran loditzeko erabiliko dugu ogi pixkat, eta arrautzan gorringua, eta gero bisitasun pixkat emateko piperruina botako jo bai, bale? Bueno, hori izango da gaurko plateran oinarria. Eta esan duen bezala laguntzeko pare bat gauza ingoitugu, azteko entxala bat ingo dugu piperrana, ingoitugu bai piperra, morroia, gorrilla, taberdia eta tomatia gatza eta olioakin laberatu ingo dugu, behin erreta da honean gero zurituko dugu, eta ingo deuna da alinotxo bat botako dugu. Hemen jeroso espina dakau, berta gatza botako dugu, olio virginia, naztuko dugu, pixkal ligatzeko, eta gero gainetik botako dugu, ja azali gabe, pepita gabe eta txukun dakaunean. Eta hori gutxi balitz, ingo deuna da, polenta pixka lagungarri bezala. Polenta oso errezite da. Iten dana da, esne eta ura lapikoan jarri, gatza pixka jartze jau, berua da honean polenta bertara botatzen deu, lau buelta eman, eta gero ja listo dakau hori krematzeko. Bai, gazta raiatu pixkatekin, gurinakin, eta platera eratzeko. Eta hau esan da, zure lana esautu behar deu, eta lanian jarri behar gea, bale? Ni hasiko naiz, oiazkoa sartaian pasatzen, eta gero oiazkoa markatu orduko, hau pikatuta dakaun, da berta botatzen dugu goxatzen, bale? Hau zure kontu, tipulinak eta batzu ja, eta baita eringoetena da, ja, piperrak eta tomatek labian sartuko ditugu, eta hola, goxatzen jungo dira pixkanaka. Zein behar da, eskali bada moduko zehose? Eskali bada baino, bai, adibidez hemen jarriko bagenu, pixkat alberginia bat, eta hori da, berenjena bat, eta beste barazki pare bat, ia eskali bat, baina gaur izangoa piperra eta tomatiana. Bale, guantxe hauek hasi zaizkigu, hola, fresko etortzen, eta horrekin ingo du. Bueno, kontaitu guzu, ni urte askoan ikusi zuzuri, etxien lanen, alde batiti bestea. Beti lanen. Bai, beti lanen. Etxetik desatez, zeratik gana, etxian, bakizue, briko mania, briko garden, ez dakiz zehazkin unibilizina, bakarri bakit etxetik ibiltze zinala orgoetaka, Bai, audiovisualetan. Azken aldin brikolaje programa hortan, brikomanian, baino sukaldian ere inditu deixente programa sukaldekoak eta
Baina, bueno, gio, ja, proiektu berrian murgildu zea, zure artelanak eta argitar, bueno, nuntza hau zehazki, nun dago zure lokala dendatxua hemen dakasuna Donostin? Hau dana... Konstituzio plazai behi da, horratian. Lokal txiki bada, garai batean arategi zana, pentsa, guk alokatu genunean, arategi bazan. Barkatu jazu, hau ez dakit nola moztu berdeten. Luze, txiki, oso txiki... Bai, Julian, hola xe oso ondo. Bai, hola markatzen deunean, gero berta gotako deun, eta gixatu ingo ez dago kuido ikan. Lokaloi dago, hori, arategi bazana, dago Konstituzio plazai behi da, guazen esatea. Eta San Jeronimo kalian dago, eta hor saltzeitugu artelanak, ilustrazioak, eta urtean behin ere iten dugu erakusketa gelatxo bat garai batean nebera zanean. Da 5 metroko espazio txiki bat, eta hola lokatu genuen. Eta oso dengo zean, txekorra txintxikilera eta otezian leko hortan, Hoi esaten, izen bat txekorrengo zian hemen buruz bera, odolez, hola. Eta guain buruz gora. Eta guain lanak ere buruz bera, ze askotan artea hola izatea. Gauzak buruz bera jartzeko aukera maten da. Eta, zer eskaintzen dezu bertan? Bueno, zure artelanak, denak zure lanak dira? O artistak gehiago topatuko ditugu bertan, edo... Orokorrean neria dia. Egia da garai batean gurekin lan itezun ilustratzaile batek Anezaldi Barrek ere batzuk intzitula, baina orokorrean neria dia dana. Baina gero hor, nebera hortan urtean behin iteitugun erakusketatan, beste artisten lanak erakuste ditugu. Oain arte lau edizio inditugu, eta helburua da horrekin jarraitzea, noski? Eta... Hola, baina gehien bat neria bai. Bueno, eta hemen ibilia kolore gola, kolore berak, koloreka du izena, proiektuak. Bai. Zergati da koloreka? Nondik anarrapatu zenun izen hori, zergati garri zen? Izenekin jolastea gustatu iteze baita, Janakin jolastea dezela, izenekin eba. Eta orduan esaten duen, kolorea jarri nahi diot, kolore itzeuki behar duen ere proiektuak. Eta esan duen, kolorea, ore. Orduan zeinun, iztegi hartu, eta orekin astezian hitzak behiratu zintzian. Eta ikusi nun, oreka, esan nun, zoragarri. Kolorea eta orekak ondo adierazten du nik esanetena eta nire... Dana kolorez josita ez gaude ondo, eta kolorei gabere ez, orduan oreka hori. Eta horreitik da izena. Eta bestalde barkatu jazu, koloreka ere orden bat esan nahi du. Gauzak tamainaka jartzea esan nahi du ordenatua jartzea, edo koloreka jartzea ordenata. Orduan ordenare gustatu dut ezai. Orduan bi gauza horiek gustartzeitu izenak. Ze hona nire. Eta bertan, zure artelarenetan, ze isladatzen dezu? Ikusten dut paisaiak asko gustatzen zaizkizula. Eo, ez dakit, eraikuntzak eta hor, bueno, gizakien bat, ez dakit. Zer isladatzen dezuz? Hori gutxinaka kontuatu nahi zen gauza bada, nahi gabe atzea dia gauza horiek. Natura gustatzen zaiten neurrin, paisaiak errexatatzen zaizkit. Ze pakea mateiate. Hola, zeru asko ikusten dian paisaiak gustatu zaizkit, nahi bizitzeko eta adierazteko ere bai. Eta personak baita ere, ze personi gabe interes gutxi, bueno, naturak interesa pizten dit, baina personen jarrerak eta eguneroko bizitza gehiago. Orduan saiatzen ez. Naturan bat gehiare bai, ez da? Bai. Batu ez, desnaturalizautare bat, baina, bueno. Batzutan astu itzegu, baina... Bai, eta eraikuntzak, nahi gabe, ni, ez dakit, beste bizitza baten o beste almen batzuk izan banitu, igual arkitektura ikasiko nu, baina hori, baina interesatzen zait, gustatzen zait, nola moldatzen dan gizakia etxe bizitzan, da nola etxe bizitzek hitzeiten duten bizitzeko eraz, eta gustatu zait. Eta adibidez, paisaiak eta hor ikusten ditut pasaiak, hor ustez Donostiko gerla ikusten nahi naizela, ez da? Ez dakit iten dituzun paisaia benetakoak edo asmatutakoak ere baita dituzun? Ni asmatzeko ere problema dauzkat, orduan beti behar dut errealidadea ilotu, argazkiakin, da gero hori moldatu. Hor ikusten deun atzeko handi hori matxitxako da. Matxitxako gaztelugatxe eta matxitxako. Bai, eta gero eta ikusten dut lagabiotako. Hoxe. Bai. Deposito hori nahi nomaldetu hemen horrez. Norbait ikusten du txorien bat hor da. Baitu, gabiota hor da. Hoi da. Gero Donostiko irudi badao eta beste badao izotzen artean barkutxo gorri bat ikusteana. Bai. Urdin hori. Hori zer da, Antartidagan batean edo? Bai, Groenlandiko puntua da. Eta bakizu zer? Donostikin lotuta dao, isortok toki hori marra zuzen baten bidez eta itxasotik anjunda. Zu imaginatu, paseo berrin jarri, eta zure begidarak ingo luken bidea zukingo bazenu barku batean rumbo aldatu gabe, iritsiko zinan toki horta. Isortok. Bertako hizkuntzan esan nahi du kea darion itxasoa. Bueno, eta orduan hor badago serie bat, nun erakusten dian Donostiko, munduko puntu batzuk,
Donostikin lotuta daudena itxasoz eta marra zuzen baten bidez. Eta horrek ere, inspirazio bezala erabiltzet hori. Beitu, hori itxasuana eta gertutasunana ne hori Galizian esan ziren. Galizia junizan, eta han fisterra nola dago, bastarrian, iskinean da. Area jutezala Madrideko jendia, eta hemen munduan ipurdian bizizeate, bastar batean. Eta esate zion, gu hemen mundu guztiak ingabe konektauta, eta zu Madriden zaudean, zulo batian zartuta. Beitu, olio ipurdia jartu zeik. Olio horren olioa kontuz. Alda, Hola da. Eta ginetan gauzak iztezian itxasotikan, eta zehon, beste... Detzako ate badana, beste batentzako pareta bat. Eta niretzako ere ate bada. Orduan, ni beti pentsatu izan du zuzen, Inglaterra alde ingo nula. Baina Inglaterra ez, hor Bretainakin txoko ingo luke begiradak, eta horrek amate zeitu Irlandara. Tandik aurrea, Groenlandira, Kanadara... Eta ez da bukatzen, ia ez da bukatzen. Bueno, bueltaka, leku berdinean bukatzen zu igual. Ez, gure begirada mugatua da. Hori bai. Begirada mugatua da, baina beste puntu batea jungo bagina, beste kosta. Beste hainbeste, eta beste hainbeste, eta beste hainbeste. Eta zergatik hain garbilak, hain garbi sartzen dira irudiak. Zuzaiti zaude hain garbi jantzita, eta hain txukun. Errezago ikustealako, garbiago ikustealako. Etxetik beti erakutsi jate, garbitasuna ez da ugarri importante batzala, balore batzala, eta gauza garbi, nahi gabe garbi atatzen zaizkit. Eta txuria gustatzen zaik. Nola erabili txuria, utxa ematen duna betia izatea. Hau da, horko irudi txiki hortan ondo ikusten da hori, kiskilan hori. Zein, hiru pertsona dauden hori? Hor zer da ofonduan, txurila ez da, baina zer da hor. Baina ikusten da bi gune bezala hor, abertxone, zer da, itxasua dagoikua, eta behian ez dakit arroketan ondartzan edo... Hori da, itxasua da, orduan ez da ona, zure itxasua da. Eta zure itxasua igual izango da berdeagoa, urdinagoa, neria gritxagoa. Hori, oteizak kontuatu zen, nola euskeraz, utxa, esan nahi du, ezer ez da ona, utxa ez dago ezer, baina ere berean puroa dana. Kafe utxa, zure kafe utxa da, kafea besteik ez. Utxa, utxa da, baina puroa da. Bai, hori da, hori gustatzen zain nahi, utxa puroa. Hori txurillakin eharra gertatzea, eska, gugen mesateu txurilla eta esatena blanco roto y blanco ez dakize. Eta Antartidakoak ez dakidakaen. Claro, que txurian bizidia. Igual dazkaet 50 marro, ez dakit entzun dakat, igual ni asko esageratet, igual 200 txuri mota da. Hoi da, baina eta esatezu, ai ama. Ze polita hori. Ze polita. Euskal Herrian berdia bezala, Zema berde azkago. Zenba berde. Asko? Ba, nez kontuatu. Ez? Berde? Ze berde? Berde botella. Txantxetan nahiko zea, ez da? Baina, zelaia, larria, mendilla, ostua... baina ez da kolorea behar. Ez gu berde horlei, esaten dut danai, baina zenba berde dazkau. Zenba berde, bai, uste nun zenba titz berderako. Itz iru. Ba, inventatu barko dugu itzen bat. Malekun jarriko du. Jarriko jogu. Oi, da letxe. Oso, ondo, gehiago moztuko izkizut ez ez. Horrekin, azteko, eharki goaz. Betu, indeuna da, oliaskua markatu, guain barazkitxo bota, eta tipula eta piperra goxatzen da, tipula eta baratzuia goxatzen da nian, gio tomatia botako jau. Eta ja, piperrak elaben dazkau, lehendabiziko urratza eman deu, eta jungo gea erreportai bat ikustea. Ados? Eta zehazki jungo gea, labar jatetxea, deban dao, eta ikusi guzu, oi asko indigue, beste era batean, oso landuta, ikusi ze goxua. Eguerdion, Joseba, Ander naiz eta ongietorri Debako hondartzara, ongietorri labar jatetxera. Labar jatetxea 2023ko azaroak batean ireki genuen. Gure kokapena Debako hondartzan dago, hondartzako lehenengo lerroan, eta toki oso privilegiatu bat da, zeren jende asko pasatzen da hemendikan, bai paseatzera, kirola egitera, hondartzara, eta bar. Hemengo eraikina antzinako Debako kasino zaharra zen, eta ikusten dugun bezala, txurreria Riojanan familia batek martxan jarri zuen aspaldi, 1992 urtean inguru. Labar, izenak esaten duen bezala, labarren inguruan hitz egiten ari gera. Labarrak dira geoparkean dauden elementurik garrantzitsuenetariko batzuk, eta hemen Deban gaude justo Euskal Geoparkeko justo erdian.
Orduan horregatikan inspiratu gera pixka bat, bai labarretan aurkitu daitezken materialetan. Alde batetik harriak, ondarra, egurra, eta horren inguruan dago pixka bat lokal guztia ambientatua. Nire lankidea Ainarak eta nik proiektu hau martxan jarri genuen, zen espazio oso berezia zen, bai herrikontzako, baita nire lankidea Ainarentzako, eta martxan jarri genuen ostalaritzako espazio berri bat. Diseinu aldetikan bai oso interesgarria izan bertzuelako, baita ostalaritzako nahi genuen pixka bat errevitalizatu edo hemen inguruan genezkan ofertak. Horretarako jatetxe bat montatu nahi genuen hemen janari tradizionalarekin. Baina beti ere ikuspuntu berri batekin bezala, bale? Gure enplataduak eta bar pixkat modernoagoak edo izango lirateke, eta gustatzen zaigu beti zaporea izatea gure plateretan. Toki bakoitzean oferta ezberdin badakagu, alde batetik tabernan eta terrazetan pikoteo karta antzeko bat gehi barran egoten diren tapak, eta gero jangelan dakagu karta, eta hor pixka bat formalagoa da, ematen dugun tratua eta ematen dugun eskaintza. Alde batetik handakagu eguneko barazkiak edo denboraldiko barazkiak, arrauz potxe batekin, gero bestaldetik izan dezakegu ere bai foie hauntz gazta eta udarearekin egiten dugu miloja santzeko bat, eta gero besteak beste ere oliasko erre bat, baino beste modu batera enplatatzen duguna, gero ikusiko dugun bezala. Guri jada ezagutu gaituzue, eta orain guazen sukaldera pasatzera, eta nire lankide Davidekin ikusiko dugu pixka bat zer egiten dugun hemen Labar jatetxean. Ongi etorri gure sukaldera, hemen gaude Davidekin, sukaldari burua, eta jarraian egingo dugu oliasko erre lingotea Labar saltxarekin. Errezetarekin hasteko, oliasko hankak sartu ditugu labean, zitriko batzukin, belar batzukin ere bai, eta 2 ordu inguru utziko dugu temperatura baxuan. Oliasko erre tradizional bat da, baina buelta txiki bat ematen diogu. Labetik aterata berua dagonean aprobetxatzen dugu ondo desmigatzeko, eta horrekin egiten dugu plantxa antzeko bat. Hasiera batean, platera hau pixkat arrarua zan bezeroentzako, zeren Labar saltxa jartzen genuenez jendeak ez zekien zer zen, eta horregatikan, pixkanaka esplikatzen joan egin gera, eta jendea animatzen junda. Gero, zati batzuk egiten ditugu lingote erara, eta barazki batzukin akonpainatzen dugu. Barazki hauek egiten dituguna da, labean erre oliaskoaren saltxa horrekin, bainatu eta eskabetxe puntu txiki bat ematen diogu, eta horri deitzen diogu Labar saltxa. Errezeta hau, Davidek asmatu zuen, errezeta ezberdinak pixkat elkartzen, alde batetikan oliasko erre tradizional bat, bestetikan saltxa galeperrak edo eperrak eskabetxatzen ditugun puntu hori hartuta, eta azkenik, barazkiak eta guarnizioa da pixkat hemen atuna originalki egiten dugun barazki horiekin. Txukuntzeko platera jarriko izkigu brote txiki batzuk, alioli puntu batzuk, eta oliasko errearen azala kurruskaria. Joseba, eskerrik asko oneraino hurbiltzagatik, hau da gure gaurko proposamena eta probatzera etorri nahi baduzue, badakizue Debako hondartzan gaude eta Labar jatetxea zuen etxea da. Agur! Haupa Ander eta haupa David, eta eundoko jasko indezuena, horre, dana garbi, txukun, eta osagai oso txukunakin, geho kurruskari horra sala, hor irabazia zuenei. Bezarka da hondi bat, eta gurean jarraitu berdu. Beitu hemen, ze fundamentu ertzen nahi dan, tipula batzu ja, oliaskokin, hemen botakoetena nik tomati arraiatua, baita ere, eta gainuntzeko gauza botatzen jugunez, txukuntzeko. Ingotena dare, bai, ogi jau. Pare bat xerra moztuta xigortu, gero, berta botatzeko, eta arrautza egosten jarriko, gorringo ere bai berdeulako hau loditzeko. Eta hemen, telebista magia iteu, eta azkauia piperrak eta tomatia erreta. Eta nerea zula honduko jazu zuritzen, ados, bale? Hemen jarriko izu platertxua, eta txirrek itxarraka. Eta txikituko edo alik eta hundinateako ditut? Tiretan utzi igual, tiretan, eta gero igual entxala daiteko, jarriko du tomate pixkat, piper batzuk, eta linatu ingo dugu, bale? Venga, hoi zure kontu, ni izan dago nahi tomate bota behar diot, eta bagoaz aurraka txirrek itxarraka. Konta iguzu, Nerea, zein da erabiltzen dituzun teknikak? Beitu, sukaldian bezala, daonakin moldatu inbernetzi. Afai goxo batiteko zein behar, daonakin ez da. Daonakin, hori bai. Batzutan, erosketakin, da erostezu arrai goxo hau zer, baina bestetan daonakin. Eta hau ere berdina da. Nik eskura dauzkaten herramientak di argazki kamera, hori beti daukat, eta gaur egun mobilakin, ja ez beste zer gainean eman behar. Argazkiak, ni uste hori dara nere lanan oinarri. Esan diazu hemen sartzeko, eta neizkazu. Laundu, esan da zu, jo, pixkakorrea, plakatxoa, hemen jarri, horrela xe jarri, hemen, trak. Beste ontzi bat emango izu, zikinak botatzeko.
Oso ondo. Vale. Hemen hau ja potolo da onzikina, berta gota, eta garbila honea, eta... Oso ondo. Zeu gehiago berba, zuzkatu ere bai, Kontatu, orduan, dakasun teknika moldatzea, dakasunakin, Da honakin da nire... Ni nire nivela dakat marrasten, enaiz Da Vinci. Bueno. Urrestarazu naiz, orduan, dakatenakin. Orduan, gehien bat argazkiak, eta gero ditut, egia da gauzak kendu. Orokorrean, kontzeptualki da, beharreztanak kendu. Eta, inberda, selekzio onon bat, ze elementu nahi dituzun utzi irudian erabakitzen. Vale. Eta hori adibidez nire kendu eta hori ikusten detena da, hori hiriburua indezun bezala, ze polita ikusten dian hori igual da, lehiuak bakarrikan, eta gero ez da ikusten, baino... Kestok gehiago behar, una monoplaza hola ezagutze deudan. Baina hori zer, zu argazki bat hartzen dezu, eta gero hori digitalki iten dezu, o gero eskura eskusiten dezu, o nola kudeatzezu? Batzutan argazkia nerea da, bestetan interneten topatzeten zeo zer, gehienetan nerea saiatzen izokitzen, zen nere ikuspuntua eta anguloa eta, bueno, gehiago gustatzen zait, ni behar deteneako. Bai, zozaren bila jutezea eta ja argazki bat ateatzezu, hori ondo iteko, ez da? Hori da. Baina ez dakatenean, internetetik moldatzen naiz, eta argazkian arabera, ze batzutan kalidadea ez da ona, orduan berregin behar de goiti bera, edo kalidadea oso ondo dao, eta koloriak kentziakin, elementun bat kentziakin nahikoa da. Eta gero, material, arte derretako material normala, akuarelak, rotuladoreak, arkatzak, tinta, eskura dakatena. Eta hor dutzeiten duzu, basetxo bat argazki horretatik kalkoa bezala egiten duzu, eta gau marrasten jutezea, edo... Bai, olako zer. Izpiluan da hola jartzezea, unbetan da bezala. Topatu de Leroy Merlinen hola lampara fin bat, mai gainean jartzen dut, hola fin-fina da neurriontakoa, eta gainean birudi jarritak kalkatzea oso horreixa da. Ze ona. Bestetan aldiz nahi izatetena da, realidadetik urrundu eta espresibidade gehiago eman da orduan hori ez detiten. Segun zertako da, no... Hola. Eta hau dana nun ikasi ezu, nun ez dakit, zein izan da zure... Ibilbidea, arte derretan. Nik audiovisualak ikasi nituen arren, bigarren aukera bat pintura zan, da beti gustatu izan zait teknika horiek pixkat ezautzea. Baina, bueno, hori ere infinitoa da. Bakoitza iristea... Zuena, ni beti eskulenetan egone izan naiz, ni beti letretan oso txarra, baina jo matematika eta plastika eta teknologia eta kiston onna eta egia zen arte derrak, baina ikasle txarra nintzen, eta nire unibertsitatea eta nintzen nola guan ez unibertsitatea, irakurtzi egin beste kostatzen zait eta nikatxiz lamar, baina guain bai bakate, hori jasan... Han arte historia genuen bakarrik ikasteko, eta horrekin ere komerik. Bai, Beste da nahitekoa zan, da hor ni guztuan ebilen. Jende asko bezala, Andanak ginen erdiola. Eta nik hemen esaten dute gaztetxuei, duda limazkazue guain ikasi, zategan gero gainea, beti da denbora ikasteko. Baina gero ja lanen jartzea, o familia kasu eta zeke, eta ja gauza komplikatu iten dira. Dude gabe. Komplikatu iten dira, da aprobetxatu, aldan neurrian. Bai, baina beti ikasten eotia ere, ona da, Gure adinean esan, gaina eske garai digital hontan ikasi berdeu nahitan, nahi ez? Ikasi berdeu dana... Odei horta igotzen, geisten, bialtzen, ekartzen, eta hori ikasi behar da. Eta inbilizinan, errealizatzaile lanetan urte mordo bat, ez da? Bai, ez dakitzen bat zehazki, baina 10 bat urte, o gehiago, lehendabizi laguntzaile. Eta ze pixkat aspertu zinean, nahi zenun aldaketa bat, edo zuni bezala zea, ez da? 10 urte zehozetan ibiltzen ganean ja aldaketa bihar dugu, ez da? Ez zeon nere esku, lana ez zeon nere esku, eta horrek urduritzen indun, orduan erabaki nun zeo zer behar nula nere esku zeonat, ez nula, enun inorren zai eon nahi. Horreatik, suertatu zen hau martxan jartzeko aukera, da hola xein genuen. Ondo, zeitxura hartzen nahi dan hori asko, bai, ama, Bai, denak urruskante hori. Eharra iten nahi geana. Bai. Bueno, ondo, bagoaz. Eta, nerea, nola jaio zan proiektua? Aspalditikan ja makinatzen nahi zinean, geho, guain dala esain beste ezautu deu, baina igual zuk barruan beti ukiezu... Ez pentsa, hau martxan, ez? Ez pentsa, ni guztuan egon ikusentzuneko,tan, baina... Momentu batian, Gipuzkoako artisten elkartean sartu nintzen, dan ikusi nuen azokak itezituzela bulebarrean hilean behin, dan saltzeko aukera zeola, eta esan ziaten, zuk Donostiko gauza txikikin, eta ikusiko zuzu ondo jungoan, da ala izan zen. Orduan, hola urte bete zola nintzen kalean saltzen, eta esan genduen. Guazena honei pixkat beste forma bat ematea, zeudatan langabezian gelditze ginen, da plan gutxinakan udara hartako, eta esan genduen, udara baten lokala alokatu eta saiatu ingo gea.
Eta 3 hilabete horiek gero bihurtu zan urte bat, gero 2, eta gero 3, eta 10 pasadia. Orduan, hasiera batean bilakin bat ere behibili zinen orduan. Bai, ehundu nintzen hola, ez dakizen bat urte. 8 urte, agian. Ez que hori askotan gertatzea, audiovisualean esatezun bezala askotan, ez dakiu... Ez dakiu, lana oso, esaten du, da, bikote oso berezi bat eukitzia bezala, gaur bai da biharrez, ezta? Bai. Eta orduan, beti, onberzea, hola, con el as debajo de la manga esatean, ezta? Bai. Beste zoz egiteko, bai. Nik nire atean nintzanen da hemen hasi nintzanean beti, eta aitak eta danak, eta familin da txenda. Obradoria ataz, ez despistatu, Zatik, igual biharrez dago hau, eta... Hoxe, Eta han jarraitu urtu, eta egia esan, baina ez despistatu, zorionez, guaindikan. Ez despistatu. Eta egia esan, bai, hori da nire oinarria, hori da nire... Bai, eta ba? Eta horrei heldu inbiar diot, azkenian, ezta? Bai. Bueno, hemen txe, inbiar deuna da, behitu oliasko 6 txura dakan ja, honei botako jouna da guain. Hemen, ardo gozua, epala, bale, botako jau baitare salda, gixatzen utziko deu, eta gero esan bezala, ogi xigortu honekin lodituko deu, baitare gorringokin, eta pipermin pixka botako jau. Eta hemen, banijo, polenta botatzea horre gainezkai baino lehen nuo. Eta horrek zer du, esnia? Esnia eta ura. Erdi eta erdi? Erdi eta erdi. Esan detena, polenta botako jau, eta gatza bota jozu. Ibiliko, gatza botako jote bai, eta guain honei, buelta batzuk eman, eta loditze danian, gio ja horre pelian mantentzen dugu, gio gurina bota eta gazta botatzeko eta kerrematzeko pixat. Xamurtasuna eman, eta hola, sustantzi pixat, ez da? Eta piperrik ez? Piperrik, piperra entxalada. Vale. Entxalada, hau, eta gero ire bukatuta. Bueno, eta hemen gaude lan da lan, piperra garbituta, tomatekin zabitza, behitu hau zeituan loditu zaigu, oli asko ere potolotu berdeu, eta bitartian nola koloriakin gabiltzan ez, jungo gea Amaia Diaz de Monasterio gurenen gana, eta ikusiko zuek koloriak eba ize garrantzitsua dian elikaduran. Guazen bertara. Bueno, ongi etorri, Amaia zentrora, nire txokora, badakizu zein naizen, Amaia Diaz de Monasterio guren, dietista nutrizionista oinatiarra, eta gaur trikimaiutxo batzuk ekarri dutzuet, kolorian bitartez, jan koloria sartu zuen plateretan. Aber guztak izatzuen. Gaur nator, barazki eta frutan koloriaz berbaikera. Badakizue, mensaje bat emuten dozkoela koloriak. Egunian, 5 razino, 3 fruta eta 2 barazki jatian garrantziaz aritu gara askotan. Baina gaur, beste detaietxo bat emungotzuet. Koloriak dakon garrantzia. Hortzadar bat sartuko gure plateran. Eta horretako, ekarri dutzuet, hemen garaiko fruta batzuk, daneti dauz moreak, dauz gorriak, dauz horiak, kolore bakoitzak, mensaje bat eta gorputzeko zaintza berezi baterako erabiltzen da. Udaran, protagonistak dira kolore gorriak. Udara bukaeran, udazken hasieran, naranjak, horiak, berdeak udazken neguan. Eta moreak, urtaruan ziarbe baita, agertzen dira purka-purka. Kolore bakoitzan funtzinu ikastia bian bozue, hementxe datoz datu gehiago. Kolore zurixak inaziko gara. Kolore zurixa, porrua, kipulia, azelgian zurixa, berakatzak, magnesio asko, potasio pila bat, tentzinua regula hoiten dozku, eta defentzak eta antibiotiko natural lanetan oso lagungarrixa da. Orduan, biriketatik, ero katarruekin ibiltzen ganenerako, biharrezkoak dira. Udazken eta neguan horrek dira protagonistak. Kolore berdea, kibiak adibidez, azelgan zurixa, porruan berdia, espinakak, dakoi klorofila pila bat, defentzak indarketako, urtaro aldaketetan ezingia falta. Zetan launketan dozku, indartzu egoten. Kolore horixa, kasunetan daku hemen platanua, baina izaleke hartua bebaita, pipar horixak udapartian, zetan launketan dozku, azala zainketan, azala hidratatuta mantentzen, antioxidatzaile lan egiten dau, gazte mantentzen dau gure azala. Kolore naranja,
naranja lagunketan dozku, azala beltzaran jarten, elastizidaderako, begixetako arazuak, begixak fuerte mantentzeko retina hori egoteko bihar da mouan, hanbeste ordu gauzela pantailan aurrekaldian eta kolore naranjadun barazki eta fruta jangoitu. Kalabaza, azenarioa, betakarotenoak. Ez ahaztu. Kolore gorridun produktuak zirkulazioan lagunketan dozku, tentzinuan, bihotzian. Noiz dauz honek gure baratzetan, udaran, keisak diala, tomatia diala, piparrak diala, pasinoz, bihotza zainketako eta zirkulazioa ondo eukiteko eta hankak puztu eziteko, kolore honetako barazki, entxalada eta frutak eukibiu eskura. Kolore morea oso pigmentu potentia, indartsua da. Puxikarako eta bihotzerako oso lagungarrixak. Kortisona naturala zateixako dakola. Arantanuak, matz beltza, okanak, erremolatxia, horreitako produktuak sarri sartu bitu gure plateretan eta astu ikixaku. Trukotxo bat emungotzuet. Sukaldeko mostradorian betik euki fruta satituta eta kolore askokin. Triste gatozenerako kolore naranjak piztu iken dozku, biziposa muten dozku. Satituta dauzen fruta horreik, kombinaiken dira oso ondo, jogurrakin, kefirrakin, frutule horren batekin, ero ensaladatan gehitu ezkero be, bapete ingozku, mastika señorpe lasaitu ingozku, beraz, hortzadarra sartu ezkero gure plateretan, gutxio familiako gara farmaziara. Gure botikin naturalakiku, gure hortu eta zela isetan. Bueno, Joseba, ikusten dozu, sukaldiak eta elikadurak zenbat onurak hartzen dozkuen. Bertako produktuak erosi ezkero, hartu ezkero eta gure plateretara erueten du kolore askoki, medikura gutxi fango gara. Bueno, agur Joseba, ikusi arte. Ai, amaia, ze ona eta zenbat ikasten deun zuregin. Eta, ze onare bai, koloreke, ze garrantzia dakaen, ez da? Eta urtaro bakoitzian, da sasoi bakoitzian, da ona egia esan zurekin beti ikasten. Besarka da hondi bat, eta urrengoan ezai egongo gea. Bueno, gurean jarraitu gerre, hemen txe, behitu, hau pixkal lehortzen nahi zaigu, ez da okuido ikan. Hau, horrela uki alda, baino, gitegi lehortzen bada, inbiartzea da noiz binka urpixka gota. Eta guain, epela uki bihar deu, zeatikan bertan urtuko deu bai gazta eta bai gurina. Ostutzen bazaigu, bakeo ja ezin deu urtu eta ezin deu krematu ondo. Urpixka gotako jot, potolo ez gelditzeko, vale? Eta gero ingo ere bai, dastatu, bakatzan puntua berrondo jarri joan, eta rektifikatu berreun ez jakiteko. Eta emateun ez, beti, loitutea, satarra jartzen jo, urpixka botatzen bai oso, lau vuelta eman, eta berri errekuperatuten dugu, bale? Orduan, guain, inbiar deuna da gazta hori raiatu. Ni uste dana ez deure erabeliko, Baina behitu, emango izut hau, bale, eta honi ingo jozuna da, nerea, nazu erdit hartu. Azala kentzio jozu, eta gero azalaldetik arrapatzen zu, eta honen botatzen zu gainontzeko, bale? Baina behin kendu badion nola alduko eta azalaldetik. Baina ingo jo duna da betu, azala kendu, eta gero azalaldia kanpoan gehatuko zaiguna, hortik gana heldu, ra. Hiru aldetatik kendu behar dion, bale. Hoi da, hori nahi nizun izan, atzekaldi ezkendu, hortik eusteko, bale? Oso ondo. Bueno, bago, hasta nik inbiardetena da, hori da, hemen, loditu inbiardeto jaskua, eta gero behitu zela gadeun hemen, Hemen piperra garbitzen ibileranean hor geneukan zuku hori pixka lagadeu hemen. Hau, botako jau aliño egiteko. Mendako gozpina, botako jau zuku pixkat, olilua gatza, nastuko dugu geho piperran gainetik botatzeko. Bale, arrautza zuritu bihardet, gorringo erabiliko dugu, bertako, bale? Beitu, eta zuringoa soberan dakat, igual lingo dugu txikitu ere bai. Txiki, eta polente izartuko jo. Poizketa batzuk hor. Ez ezer botatzeko. Beti hemen esaten menga untxientzako, baina untxiei ez dio botako arrautzan zuringua, no? Gu barroa, hor botata, hoize. Bueno, Nerea, lehengo urtean ja kolorekak intzitun 10 urte, ez da? Zoze berezi ospatu zendun edo? Bai, 10 urte, bapatean etortzei jaula, eta esatezu, ai ama, zeu zein barko deua? Eta zeingo deu, eta zer da gure lanan adierazgarri, zer eta buelta aurra, eta bestea, eta pentsatu, eta beti hola, bueltak eta azkenian, iritsi ginen, kontzeptu batea. Dala koloreskopio izena jarri genion kontzeptu bat, eta da,
gure lanaren oinarrira joan, da kontuatu ginen gure lanan funtsa behidatzea zala, behatzea zala. Irudiak iten azkenean denboa gutxi Bai, hori da errezetan platera ratzia bezala iaia. Oida, platerian jartzea zer da. Erosketak ingixatu, goxatu. Pentsatu, zer osikoet, nun erosikoet, nun da goxua, aurreko partia, atzeko partia, nola errekoet, azalakin, azale gabe, oidana. Probakin, geoprobakin, atzea pausuak aurrea. Berdin-berdina da, berdin-berdina da. Netzako sukaldatzea eta marraztea egitan, oso antzekoa da. Orduan, hoi pentsatu genuen, orain gontan 10 urte, jake 10 urte betetze genitun, nahi gendun pixkat gonbitea luzatu gure, ezautzen gintuenei edo bestelare, jendia izan zedin behatzaile eta guk behaien behaketak ilustratu o marraztu ingo genitula. Orduan, hor martxan jarri genuen hori koloreskopia izenazun gauza bat. Koloreskopia, kolorea gure izena dalako, eta eskopia da behidatzeko gailu bat. Orduan, 10 urteak ospatzeko, gonbite horin genuen, orduan jaso genitun jendian behaketa batzuk zeukaten argazki forma, beste batzuk audio batzuk zian, beste batzuk testu bat bidali zigutenak, beste batzuk eskusindako apunte batzuk, eta horiekin genitun marraztu. Orduan daukate, oso polita izan da, ze izan da behaien begiak, gehi gure begiak, azkenean lortu duguna hori izan da irudi batzuk, erakusketa bat ingenun Donostiko Txillardegi aretoan. Poesia dirudi honek, Bueno. Da. Izan liteke, zergaitik ez. Ze ona. Bai, eta hola ospatu genitun 10 urteak. Ona. Eta, urrengo urtetako nola ikusten zezu? Zein da zure adidez, zure bezero finkuenako? Bengo jende etortze zaizu, atzerretarrak jo ite eramate ditue, eskenean ez difícil ser profeta en tu tierra, esatu ben bezala, ez da? Baina bageak hau idan ere helburutako bate, bai. Asko, bisita datorren jendiak asko eroste ditu, gure laminatxoak txikia dira, eramateko errexak, ondo babestuta dijoaz, da nahi gustatuko litzaiakena da Donostiarren paretak bete gure etxetan. Eta hortako ere ditugu pieza ondigoak, hemen ekarri ditutena hau, baino desente ondigo batzuk ere badauzkagu bai, baina honea ezin undan akarri. Eta hori, baino gehiena bisitariak. Eta gero Donostiarrak, kanpoan bizirian Donostiarrak, pentsa, Madriden biziriala edo Hamburgon biziriala, nahi dute bere etxea Donostiko gauzekin apaindu, eta ikutu bat eukita, oroitzapenak etortzeko. Bai. Askoa garbitu bitut, Garbitu lasai, oso ondo, nik hemen bota etena da. Epela eman behar du, oso ondo, epela dao. Bota etena zuringoa txiki-txikin da, ingozuna da bertan. Ja, bota gazta guztia, baita ere gurina guztia, eta hoi krematuko zu lasai eta goxo-goxo. Nik? Bai, zuzeu, ongi? Oso Bitu nahazu. Bueno, ja, nola bero daun, bere berotasunakin, nahiko izangoa. Ordu nementxe jarri. Oso ondo, dana botako jot? Dana bota, bai. Ia izangoa polenta baino, gazta polenta pixatekin. Gauza erra. Goxua, nahi gazta pila uste. Bueno, hemen inbiarretena da, gorringona listo dakau, hori listo dakau, eta ingoetena da, oiasko jatea dena ondo birrintzeko, eta gero berriro bertan jartzeko. Vale, igual ingoeteuna da, hemen jarri oiaskua, bizarrezakin ateakoet. Bueno, Nerea, argazkilari ere oso guztoko dagazu, ez da? Bueno, nik usten dute, horren oinarritako bada, bai, ez da? Esan dezun bezalaren okure erosketak itia bezala. Nera aita jasko gustatzen zaio erosketak itia jutia. Hoxe, berdina da. Berdina da. Berdina. Ondo. Eta, gaige hemen, lanakin aurra eta atzea, ez dakit, zukaldea tokatzen zaizu nien itia, ze gustatzen zaizu gehien prestatzia. Zer da, zein dia zure errezeta erreginagor? Etxean parreite deu, ni espres naizelako. Dana, gustatzen zait azkarrin, askoin, dana azkar eta goxo. Dana erdierreta eta atzezi, baina niretzako goxo. Gehien gustatzen zaitena, azken aldin banabil, badao tipa frantxez bat, ola saretan oso famatu hain dana, eta iten ditu barazkiak bestera batea, iten ditu barazkiak pure bihurtu, eta orduan iten ditu puretxoa, gero barazkia gainean, eta fritu lehorra gaztak, eta horrekin nabil azken aldin deixente probatzen. Zeona, egia esan, eske, eta basatez hor barazki joku hori, testuran jokuak, eta koloreak. Amaiak aurreko batian esan ziguna, ze garrantzitsua dan plater baten testurak topatzia, kolorek topatzia, eta temperaturak, hau hotza, beruakin, guruzkari, ahi erreiteitela, baina honek lagundu iteiteateko. Hoxe, hoxe. Marraztea berdin-berdina eta enplatatzea, zesanik ez tezu ingo plater badana marroia adibidez. Nei behin hain nintzen nire burua zaintzen, hola dietan, da aitan etxe baskaltzea jun, da jarri zian lehenengo azaloria, eta bigarrena,
legatza egosila, eta esan nion, aderraita. Nauzi. Dana txuri nola jangoet. Dana txuri ez da. Dietan dago, baino ez gaixo, Nei dana txuri ez jarri, ba, hoxe, ba, zebolluna bota, zeo zer. Hau ere botako dioterea? Bai, bota da, Dana? gorina, bai, dena. Ingo deu krematu, Pixka goxatu, txikitu. hori ingo deu biziozko polenta bat ingo deu, bai, lasai. Bueno, eta, ez dakit, jakiaz aparte, denboa libria baldakazu. Tokatzegu denboa baldakazu juteko mendira, ondartza, ze gustatzen zaizu. Ba, natura orokorrian. Arazoa eguzkiak emateit. Bai. Eguzki hartzia txarra dala, pekak, mantxak, horrekin beldurrez ubiltzen ez, baino kalian eotea dana Eguzkian gustatzen honena, zait. bai da, itzala esateu bai, baino beti ez da erresa, beti ezin dezu, bueno. Baino bai, natura orokorrian, Mendia eta itxasoa dana de gustoko. Eta, oporraldiak eta ite aldituzu, kanpoa jute altzea, ose. Ba, hemen iparraldean jute gara xente, badaukagun jun, eta lehen hori gehiago bidaiatzen nun, baino den daukita eta familia jaukita ez da azken aldien errexea izaten nahi. Da, improvisatzen egon agea, orduan ez dakat problemik. Hau oso ondo utzizu, listoak hau. Guain lagunduko jasuna da, betu, hau txiko dugu hemen, horrelaxe. Haurek enduko izute hemen paretikan, ez izorratzeko. Eta, ja, hoi zu prestatu ezula, jarreko jasu txukun hemen, ba, igual tiratxo batzuk, zuk ikusi zuk moldatu zure kolore eta zure historiekin, bale? Giringo deuna da linitua prestatuko zu, eta ja... Zau, izango da razio bat gozen. Bai, raziotxo bat, gure oiasko nondun lagungarri jarriko deuna, bale? Ara, hoi lanak. Bizardezka emango izkizu. Moñonek estruktura pixka behar du, altura, nola emango dugu altura? Bueno, gero perexila jarriko dugu txintxilika eta listo. Bai, bestela hor dena xapal gehatuko, Baina, bueno, besteik ez du. Bueno, tori zardezkatxo Vale, bat, eskerrik asko. eta juntxi ergitxarraka jartzen. Hori listo. Hau nola jarri. Haure listo dakandik. Hau alko zan, iragatzi. Baina, bueno, bakizu nahi puizketatxoak eta gustatzen zaizkitela, Eta ez badago azalikan, ez badago fibraikan, eta ez badago gauza berezikan, horrelaxe oso ondo geldituko zaigu. Ingo deuna da hemen mingainatxo bat hartu, eta guain bai, azkenengo, irekin txiki bat emango jo, dena elkarrekin. Bitu ze itxura hartu du honek, Ai, ama. Erre itxuratea du zaiguna hemen. Errezeta... Aintzinako errezeta honekin. Zogo xua, eta baratxuri gabe hain naranja, Ui baratxuri, azena jo gabe. Azena jo gabe, bai, hor, eman diona kolore hori, etxorixerua tomate bota deuna, eta baita ere tomate raiatua bota dio. Eta horrek eman dio hola ikutu hori. Pipermin pixkare jarriko jo, eta honek irekin txiki bat emateko, piztingo dezu bat, bai. Bueno, eta zure lan hauek, zure dendan bakarri topatuko ditugu, oite dituzu erakusketa leku ezberditan, ez daki feritan, o gauzak, edo, bueno, ibiliko zinen igual jatzea hainbeste ateatzen, edo... Ba, martxoan Donibane loitzunen egon ginean, da oso ondo juntzan azoka, behitu lehenengo aldia, hola iparralden, esan dizu ba, asko jute dela, ba, lehenengo aldia iparralden ingenuna, eta oso ondo juntzan. Ta bestela ez, ez dakizu zelan emateun, dendaz gain, dana montatu, aurreko aste santuan egon ginean, Bilbon egon ginean, eta ondo juntzan, baina lan handia da. Orduan inberdezure, neurtu... Beste infrastruktura biardezu, dana jaso, dana voltatu, bai. Oi ba. Eta inberda indarra neurtu. Hoi izaten da lanan parte importantena. A ber, nun jarriko zuen indarra, oixe. Nun galdu, batzutan galdu iteata. Oixe. Lagatzen bazu, baina baleko alin bada, bale, baina batzutan galdu iteata. Eta galtzeko ez gaude, Ni ez behitzat. Ondo. Orduan asmatzia da zaila. Bueno, hemen txebagoaz, Ze polita iten aizeak. Ba, ez. Ezin hobe, ez? Ba, jarri gainen beste bat. Hola, txak, bai, baino, ez dakit, bai. Venga, hor berde pixkat. Venga. Oso dotore gatuko. Eta hemen behitu, Daka, ospina, daka, piperren zukua. Nahiko zulo txikiak atemen, Asmatzen aizeak. Jak, vale, marroa. Gatzare botako jo, ez gutxi. Vale, pixkat. Eta pixkat gehiago. Oso ondo, eta baino olio berdina jarriko jo barruan. Eara indego hemen egai, alin nintua. Hau askotan iten nik udan hemen mugurti pare bat sartuta. Zer da mugurtia? Frambuesatxo bat edo. Osartuta hemen arandano batzuk eta gero kiston koloriak ingelitzea gaina eta kiston goxua gelditzea. Baina lan astu, pixka ligatuko deu, ikustezu nola gelditzean, Eta sobratzen bada gorde. Eta sobratzen bada gorde, hombre, dudi gabe. Bueno, hau listo, oiaskoare blip, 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 manijoa plater baten bila, eta plater aratu ingo dugu.
Bueno, hemen txe. Beitu ze polilla gorri horrekin. Ze dotore, Bueno, ba hemen txe ingo deuna, beitu. Ahi ez. Iztar pusketa jarri hemen. Horrelaz, Jo. Vale. Igual iztarrakin nahiko bestela, igual platera gehiagi beteko zaigula. Horrelaz, egotako jo. Eta bestaldian jarriko jo tor. Polenta beresi hau. Horrelaz, jarriko jo hemen. Horrak. Oso. Eta historia bukatzeko, zu behitu alinuain. Eta honei bota, nola ja, zu gaziratik bukaren join dituzu piperrak. Bueno, azteko eta behin nerea, mila esker etortzeatik. Zuri, gonbiatzeatik. Mister, olako gauza politak egiteagatik. Jendian paetak eta alaitzeagatik. Beitu, zuria beteko ditut, beitu zein dizueten. Zer indezu? Txirriki txarraka. Txirriki txarraka. Gonbidatu batekin. Txirriki txarraka. Ai, ama, Hone zuka deitzen derrianen. diondik, marra bakar. Marra asita, boligrafo altxagabe, Bai. ite deten, karo. Satana bolio faltzaga indezu. Altxagabe. Bueno, igual, altxaite Eskerrik asko, pentsatzeko, baino gero hortik jarraitu. Eskerrik asko. Ez da ezer. Bi muxu. Mila esker. Hemen dagazuek gaur, elkarrekin nerea eta bilokin deun lana, eta holako lan politan abituzue, badakizue. Donostiti pasa, eta nerea neongoa zuen zai. Agur lagunak. Aio. Aio.